Deustuko Unibertsitatetik dator gure urrengo gonbidatua. Esti Linares, gizarte lanean graduatua, emakumen aurkako indarkerian eskuartzeko masterra egin du unibertsitate berean, eta giza eskubideen programan doktorea da. Bueno, aldez aurretik, eguerdi hon. Nondik hasi, ez da? Azteko, uste dut, ez da, gonbidatu egin digutela ongizate emozionalaren buruz hitz egiteko. Konkretuki eta konkretuki nire aldean, ez da, mundu digitalaren buruz. Baina, klaro, hitz egiten badugu, ez da, zer diren emozioak, nola sustako, nola hori buruz hitz egin, uste dut, azeratik hasi beharko nintzateke inbatik, ez da, eta nola dagoen gau. Pues super urduri. Super urduri eta emozionatuta baita ere. Zergatik, eta jo, begira non dagoen, eta zen espazetan, eta ez da bakarrik euskalduna dagoelako, ezik eta hemen zaudetelako, ez da? Eta horrelako espazioak eraiki egin aldintzak egulako, elkarrekin eta berba egin, eta espabea edatu, ez da? Eta hortatik, eta ni kontzean, ez da? Mentorrela, nengoen pentsaten, nola? Hartuko dut gaur hitzaldia, nondik hitz egingo dudan, zer esango dudan, mila gauza deko, ez da? Normal. Baina uste dut garrantzitzu edan adena, niratik eta nire dugutik aztea, nire mozietatik ez da hitz egitea eta nire gontzutzetik. Zene eta bestera, egin gonukena izango nintzateke ez da, aspektu teoriko bat jorratzea, ezatea zer egiten duten erabeek eta umeek eta jasna. Baina, ostras, bertan eta uste dut hori hartu egin bat dugula, ez da, gontzutza eta nusia ditugula baita interneten, mundu digitalean, eta nik aurre emango dudana da irudi bat. Zene eta atzean maukadana da, urduritasuna, ez da, daukat, ez da, emozioaz, eta hor dago, eta gure ikusi gindu danean nire entatzaia, bertan dago, eh? Aure, dago bertan! Orduan, baita ere horrek ematen didana da, emozio puntu bat, non, egindu dan ibilbidea, ez da, eta nondik itzein godez, egia da, tokatu egin zaidan gaia, ez da, erraza, eta euska, nire egin, eta badaki, eta kontzientzia nahi, zer eta hiri baita egin interpelatu egin didat eta komentatu egin didat, jo, ez da, egotan hitz egiten dutzunea, egual oso superfezial horatzen zara, ez dituzu, ez da, erpin guztiak horatzen, badauzela, egola oso anitzak, eta nik badakit ezkert, daude hitz egiten mundu digitala egin guztiak. Zenbat erpin tokatu anitzak ez horregaz? Mila milioi. Baina nik zaiatuko naiz, ez da, nik dakidanatik, nik horat egin dodanatik, eta batez ere nik bizi egin dodanatik, bain meheraz eta bain erabegaz. Hori bai, eta hor bain implanteatzen, ez da, berri horrek urtzean hona entortzen nintzen bitartean, ez da, zer pentsatzen nahi bain. Digo, ostras. Zer aipatu aldezaket, zer komentatu aldezaket, honi buruz, bain bat ez ere nahi dudana da, eta horrez egetik eta esan diote du eskatu dio zaldi bizkabat laguntza, ez da, badakit espazio sandia dela, berra egiteko kostatzen dagoela, badakit, eta kontzientzean ez, baina maik gustatuko litzai dake ez izatea itzaldik unidireksionala. Zeta, asko hitz egin dugu, elkar bizitza, ez da, bizikidetza, zer da, baina, ostras, uste dut oso garrantzitzu dela baita, niretzako ez da, eta ni, nire nalena hartu zuei entzutea. Egia da, espazioa dela, ez da, eta oso asimetrikoa dela, baina bai eskatu dugu gana, adibidez, adibidez, azkenengo amagus minututan, gutienez izatea espazio bat, zuei eire interpelatzeko, galderak botatzeko, baina ez dakit, bezalako interkonexioak izateko. Eta bai gustatuko litzaidakena da, zuei entzutea, benetan hori. Bai egon gona izela, denengo ez da, berrogeita bost minututan, planteatzen nik ikusi egin dodana, baina beti ere, elpin asko, seguru nagoela, asko egingo ditxua. Bai? Horrez egin gustatuko litzaidakena, pero, besta magus hori minututan, honi buruz berba inakia. Bale, nire denego baldera, ez da, eta nondik hasta nazan, ba, jode, zer da, ongizate digitala. Jo! Mundu baten, ez da, non, irudia, super garrantzitsua dena. Mundu baten, ez da, non, egin dugu horrela, como, kultura simulakro bat, ez da, non, ibintzen duguna, gure oberena, baina zer dago nartzean. Da, justo, eta niretzako hau da, estena toki, bueno, super simbolikoa honi buruz hitz egiteko, ez da? Hemen zaudete ia zeiren pertsona. Zeiren pertsona, ez da, bakoitza bere iritzekin, bere aurriritzekin, bere pentsamenduekin. Horain imaginau, nik jasotzen ditu dela,
bakoitzaren iritziak, kritikak... Bom. Iretzako, segurenei, superdestruktiboa izango ditzaketela. Zene, eta atzean dagoena da, pertsona bat, eta hori eraman aldezakegu, baita ere, ez da, YouTuberrei, Instagramen, Instagramerrei, edo zein, ez da, hor publiko, modu publiko batean, ez da, jarruten duena, ez da, nire, orain publikoa naz, orain hemen ikintzen naz. Baina atzean dagoena da, ira, nire fantasmak, nire guztiak eta nire gortzitza, eta nire gazotzen ditudan guztia, edo gazdo, aldezakeran guztia, konkretuki honetara jaten da. Dago, horrekin lotuta, eta gauden, ez da, esposizio honetan, eta, klaro, egiten datzen zaira, ez da, askotan, eta nire terapeutak asko esaten dite, plan, zuzara, la viva imagen, ez da, kanpora begira oso ondo, baina gero zure barrura begira, zer. Klaro, hori da, berdin-berdinean gertatzen da zare sozialetan, ez da, kanpora begira, super ondo, baina gero barrura begira da, gurtzei eta emozioi begira, zer. Nola kudeatu hori, nola kudeatu, ez da, mundu bat, non, badirudi osan oso simbolikoa dena, irudiko dena, baina gero atzean, eta horren atzean, eta plataformaren atzean, gero pertsonak daude. Edo konkretuki, ez da, umeak eta nera behar behar duzen, ez da? Edo konkretuki, ekiniko gara guk ere, ez da, irakasleoko daude. Pero nola kudeatu hori, ez da, zen transportan, ez da, den egintzen dugunean kanpoan, gero, guk modu berdinean deskonektatzen gara gure gorputzegaz, gure emozioaz, orduan, deko gure erronka oso zaila da. Nola bilatzea ez da, ongizate, digital bat oso zaila izango da. Zerbait izan eta gaude mundu baten, non, azken finean, badaude interes asko, irigongo dira itez, kapitalistak. Nola jatun horren kontra, ez da? Nola jatun Facebook baten kontra, nola jatun Twitter, Instagram, TikTok, nola jatun horren kontra. Nola kudeatu eta gero nola ipini motxila, gero bakoitzaren klaseen, bakoitzaren ez da, zuzendaritza gureoan, nola ipiniko dugu hori motxila horretan, baldin eta ez da, gaudela espazio oso zabal batean hitz egiten, eta gainera non dauden interes kapitalista, non interes baitari interes matxista, rasista, Baina baita ere, eta hori bai gustatuko litzaren dena da, zer egin handezakegu guk eta zenotatako alternatibak ditugu. Ez bilatzeko, zen da uste dut, ongizate digitala bilatzea oso zaila izango dara, eta erronka oso handia deko gula. Baina, bueno, funtzionez, bai, hitz egin aldezakagu zenotatuko alternatibak ditugun. Ez da, zenotatako aukerak ditugun hori praktikatzeko eta beste bide batzu. Segurenik, gaurrein, aipatuko dituguna eta, pero, beste, niko bizez, no? Deskubierta Amerika, esaten denu da, Amerika beti horregon da, ez dut nioen treskubitu. Pero, nik ez dut, gaur segurenik aipatuko dugana, da, lehenetik zen euskaten eta seguren ez, eta gainera, behirak non deja bai. Jose Abilezek, ez da, komentatu egin dituen, ez da, hainbat kodigoak eta hainbat alternatibak eta hainbat egin dituen, ez da, hainbat jarraibideak, seguren da, hemen implementatu alditzakegunak. Eta gainera berak aipatu egin duen modun, ez da, askotan, ez da, inigo horrela, bueno, eta hau eraso eta zibera erasoetan ipini alditzakegu fokua. Claro, zen eta azken finean ez da mundu digitalean gertatzen dena eta gertatzen ari dagoena da mundu offlinean gertatzen zena, baina izpilu bat deko gorein, non begiratzen gara. Claro, egia da, eta horrein epituko egingo ditugu, badau gauza bat, badau ez da, gauza batzuk, ez da, edo biniko ditugu elementu batzuk, bueno, berriak idezenak eta gainera atentzia prestatu egin behar dituguna, eta gero, zibere erasoak ez da, lantzeko hori, eta jarduen egin bat ditugunak. Baina eliadaba, da, jo, nik aipatu egingo ditudan gaurko gauza, segurenik, orain dela asko, zuek jadanik jarduen egin dozue, edo jarduen komentatu egin dituzue, baina, klaro, da, pixka bat izpilu hori begira, eta orain, aurrek eta nare bebek aurkitu egin dute, adibidez, komunizarte digitala, hori zen dionek beste galdera. Gero, plantekero edelantzaten dira, baina, zuek uste dozu, horrek eta nera behar ongizate digital bat dekotera? Guau! Guk deko ongizate digital bat. Eta, klar, igual, behirak egin behar dugu, eta hortatik baita ere guai gustatuko litzaibete gutzien, behiratzea zen da,
uste dut garrantzitzena dena zark ikusteraztea, jakitea, zer egiten duten, nolmuritzen diren, gero guk jakiteko, zen motazgarako alternatiba emotxu. Gare, uste dut, hasieratik, eta segurei asko, kenen diko, asko, jarra dakizu ez, nolmuritzen diren, ez da? Baina bari errepaso txiki bat egitea, nondik mugitzen diren, eta bain baratuko naiz pizka bat indarkerietan, edo zibide indarkerietan, ez da? Zer motazgarako zibide indarkeria emoten diren, eta hortatik zer motatako, bueno, esku hartzeak egin alditzak egun, eta baita ere, ez da, horrekin lotuta, bueno, zer motatako alternatibak eta oportunitateak. Baina beti ere, ez da, norbaitek gau, bazet horren, ez da, ez dakit, jo, igual, neska honek emango dizkit, bueno, mas gauta, ez, ni ez naiz, bale? Zer, eta ikusiko egin moduguna dagoen atzean, mundu digitalean dagoen atzean dira azkenean pertsonak, emozioak, gorputzak, eta da bizikidetza. Bai? Eta horrein kontra, claro, gaude, ez da, mundu baten edo espazio baten oso zabala dela. Hor da, erronka handia da, eh? Erronka oso handia da, eta nik segurenik ez da euskat erantzunak guztietarako. Zer eta erronka handia da, eta nubitzen garen egoera eta zaila da. Claro, lehen atrak egin dut, ez da? Dakagu mundu digital. Claro, askotan, bai, hiri kasetariek, pues, abertzen didate, edo deitu egin didate, ez da, mundu digitalari buruz hitz egiteko. Pero gauza berri bat izango balitz bezala, ez da, edo mundu eraikin bat, berri bat eraiki egingo gabeko bezala. Eta, klaro, nik beti da, bueno, baina, jo, ipiniko gara, venga, eraman dugu bakoitzaren buru bat, orain dela ez dakizten bat urte, ez da, bakoitza jakin bezala zemeran antikoa de. Baina, ipiniko dugu gure buruak ez dakit, ipinama bi urte, bale, ez egoteko, zen eta bale, bigarren hezkuntzakoak eta lehen hezkuntzakoak ez zaudetela, orduan, ibiliko dugu tarte batean, ez da, 12 urtean. Claro, 12 urte gure buruak ibiltzen baldin baditugu, eta joaten bagara konkretura, segurenik gaurko mehengan, ez da, ematen diren jokabideak, ostras, esan dugu. Bai, hori nire baita egiten ega, ez da, adibidez, nola planteatzen nuen edo nola konfrontatzen dituen, adibidez, nire gurasoak. Adibidez, ez egitea kasurik, hainbat irakaslei. Adibidez, ez da, amak edo aitak ezatea, ez hemen geratu eta nintzen nintzen alboko herri batera. Edo, jaten nintzen, segun eta zin espazioetan mugitzen garen, adibidez Bilbon, bertako edo alboko auzo batera, ez da? Eta horregaz lotuta, ostras ezaten dugu, jol, jokabideak eta oso ez da. Baina egia da, daukagula, bueno, mundu digitala dela eta pues, beste gauzatxo batzuk, desberdinak egiten ditugunak, ez da? Baina fokua, ipini egin dugu asko, mundu digitalean, baina uste dut mundu offlinean baita ere ipini bat dugu, ezta? Gure realitatean eta lehen geduzkan, ezta? Hainbat gauza horri buruz berba egitea. Baina baita ere beste erronka bat eta oso garratzitzua dena, eta horrein dela gutzi, eta barratu hemen justo bat dugu pertsona hori, baina bain nire interpelatu egitean eta ez ditzen goran eman, erantzuteko, eta benetan ez dira da eman denbora erantzuteko, dara anistazona. Claro, nik askotan hitz egiten eban egonean, nahiko homogenoa nintzen nire dizkuntzuan. Eta, klar, berak ebe interpelatu egin zidan egin, ostras, egia da, adibidez, daukagula orain erronka, nik baita, adibidez, kolektibo LGTBI plus, adibidez, bai, zertazen duena dara, baina adibidez, igual, ez dakit, hainbat, anistazunarekin, hainbat erronka, igual, ez neukan, ez da ikuspegi hori, eta eskertu egin nio, pila bat, igual ez, nesu, zenetazuten gorek ez, baina bai, hori txertatzea, eta nik uste dut erronka hori bai deko gula. Hora, deko gula, bale, mundu, blaine mundu ikitara eta gainera oso espazio anitzea mugitzen garela. Erronka asko egin eta gainera oso kontrastan korraudean. Eta ekiniko dizu eta libide oso konkretu bat, eta da, hemen, eta konkretuki nera behin jasotzen ari dagoen, ez da oso adibide konkretu bat, ez da, haiek jarretzen dute edo dago youtuber bat, oso jarraitua dena, emakumea dena, ez ikitzaren ez ditut ipiniko izenak, bale? Ez ikitzeko jo, ezke hau, ez da beste hau, ez ditut ipiniko izenak. Baina badago youtuber bat oso jarraitua dena, da, nik uste dut, ez datu mailan jarraitua. Eta berak ez da, berak peri gurutzat, eko feministatzat, eta baita ere, berak ez dut dut, ez dian badago. Bale? Baina modu berdinean hori ezagun duen bitartean, ez da, promozionatzen ditu, hainbat produktu, kapitalistak, eta interes konkretuak dituztena. Claro da, como, ostras, dauz momentu batean oso kontrastan korra da, dana.
eta non mugitzen garen eta nola eraikitzen ditugun gure identitateak eta berriro ere, ezta? Hori engurizate emozional hori egongo gara espazio baten oso oso, ezta? Esango dugu kontraesankorra eta ez ditugula ondo jakingo non egongo diren limiteak, non egongo diren, ezta? Linea horiek eta hori bete ere jakin izan behar dugu. Eta claro, zein da oihartzun? Claro, gaudenean hitz egiten, ezta? Nerabe eta txikierregaz hitz egiten. Claro, nik hau egin nahi, hau, benetan ez dut ez ebez egin, oza, esan zan, behiratzea, ez da, nengoen prestatzen aurkezpena, behiratzen nuen Google, hori berdinetan, eta ipin egin nuen. Adolescentes y tecnologías. Claro, zen da hori hartzuna, normalean. Super negatibo. Edo adiziba, edo okerrerantzioa tengarela, edo... Eta daukagu, ez da, masa kritiko bat, ez da, edo indarkia, Epago, ezta, masa bat, ezta, komunikabide komunikabideetik datorrena eta kolokorrean, ezta, gure gizarte mailan ereki egin den erradatu eta diskurtso bat, non esaten digutena da, nerabeek eta naurrek daukatean, ezta, egoera mundu digitalarekin okerre, alde batetik okerre bat doala, eta oso zako da beste. Hombre, nik bertan egon nahi, edo, haiekin lan egiten doa da, bai, egia da arazoak da bezala, eta hori buruz ezkaren zitzen dugu, eh? Baina baita ere alternatibak dauz, eh? Eta oportunitateak. Eta baita ere, ustazuek zaudete klasen. Eta segurenik, askotan ez da, flipatu egin dozu, eh? Zenbat gauzi buruzak eta kire dut ezazen duzu. Baina nola dakizu hori, begira, nik, ezke, azken goa, pasaren azten dengoen, ez da taller bat emoten, hirugarren de behatze, deti izan, hirugarren de behatze, esko, zen instituto publiko baten, bai? Eta taller horreta, mutil batek ez baina, bai, bale ez, baina badaude gizon asko, ez da, maskulinitate flagiat dituztenak. Como? Zer? Maskulinitate flagiat, baina nik hori dakit, osea, esan gure dut, irakurri egin dudalako, horri buruz, baina ja, en plan, ez dakit zenbat urtegaz. Baina, hirugarren debedatzeko mutil batek honi buruz hitz egiten, ez da? Eta gaia zekien hori buruz, ez zen, jo, a ber, zen, eta askotan, ez da, eia ba, asko mugitzen direla, interneten eta jasotzen dituzte, ez da, mesu asko, baina gero nola, ez da, barneratzen dituzte, horri buruz zen motatako asunak, eta baita ere gaude hirugarren debedatzeko ume bat buruz hitz egiten, eta askotan ez da, eskatzen diegu, ez da, egitea, osmarketa, supersakontzuak, ego, hola, nik ez dut ez da egiten ere, ez nahi paratzen, adibidez, hor, adibidez orain Will Smithekin hartatu egin dena, denok honi buruz hitz egin dugu, bueno, dauzkat, ez da, hainbat gazte honi buruz hitz egiten dituzenak, eta egiten dituzten osmarketak, inkreible, eh? Inkreible, hor dut. Uste dut, gauza kapat egin direla, eta honekin dutuzta, baita ere, bai guztatuko ditzea gaten den, Zer, eman dizue ez da, como pari bat, ez da? Eta nik uste dut baita ere, hemen gaudero dakagula erantzuk izan bat zuen gan, eta da baita ere, bai ez datzea eta delegitimizatzea egiten ari da, egiten ari zarena. Zerbait ez eta askotan, ez da, ikintzen dugu jokuako, okerrelatzkoa, zenguetatako gozai negatiboak ikusten ditugu, baina gauza asko egiten ari zaudete. Eta justo lehen, ez da zen lehen, enbat irakasle horri buruz hitz egiten, eta zen bat lan deko esperatzen. Gero eta administratiboa goak, kurikuluma, baina egia da gauzak aldatzen egin direla, eta niretzako nik gaten nahi zenean, ez da, kapotik barurat, ostras, niretzako da espazio ikaragarri bat institutuak eta eskolak, adibidez, martxoak sortzi direnean, edo, azarroako gita bost, edo, ez da, arrazik giribeguna lanean, gauza askori buruz hitz egiten dozue. Badakit zan handia deko zola, baina gauza aldatzen doaz. Alde batetik bai hezkuntza maila, baina baita ere nerabek eta aurrek jasotzen ari direna internetik. Orduan, nazia alternatibak eta oportunitateak bat dauz, bai. Gauzak aldatzen ari doaz, bai, baina ezke gau da hitz egiten legado batetik urteak eta urteak dara modula horregaz. Nola aldatuko dugu dana ez da, azkenengo hamar urtetan. Ez dinezkoa da, joango gara, bale, politiko-poliki eta horrezeretik ainarrantzitzua da horrelako espazioak izatea eta horrelako egoerako. Alde eta guztiz ere, ez da, internetari buruz hitz egiten dugunean, eta nerabe eta txikirregaz hitz egiten dugunean, asko hitz egiten dugu, baina nola ez da hitz egiten dugu teknologiak.
nola erabiltzen ari dira eta familiak. Nik adibidez, ja, azkenengo interbentzioak batez ere teknologiekin lotuta, asko, ja, adibidez, irakasleekin, baina niretzako zerbait oso garrantzitsua dena da familiekin lan egitea. Zer motatako dinamikak eta zuek ez dakit hemen lehen hezkuntzako irakasleak daudezena, ez dakitena, igual ez dakit honekin, nirekin adoz, gero nahi adoz ez dakit ezak, nire aldetik primera, baina, ostras, ni bai nagoela horrek, ez larrituta, baina bai atentzioa prestatzeko nahiarekin. Zergatik zen eta familien artean ematen ari diren dinamikak, adibidez, kontrolarekin lotuta. Ematen diogu, ez da, 8 urteko ume bati zakeleko telefono bat, baina begiratzen diogu guztiz zer egiten duen, nolgarat jaten duen, ez da, aplikazio bat jisten gara, eta besteari jisten diogu, jakiten dugu, osea, ni beti ez dut duen, nolgira. Ni nintzen jakitik gabe, jaten nintzen entzera ez da, eta, klaro, eskolakik egiten egiten deman, eta egiten deman da nugu gauza esan, ni neukar ez da, egon geran zegoen el tipiko domo, horatzen duzu, eta zegoen bestean hori hilagandrikoa zena. Eta nikartzen nuen el domo, eta izten nuen atea, eta nire laguminari ditzen nion. Zero, amak betizan, baina ez di, zer esan behar diosu, horren ikusi egin dozu. Eta nire hau, ama, mila gauza esan behar nion, mila! Pero amak begitzen zidan, bueno, klaro. Baina imaginau orain nire amak hartzen zauela. Este telefonoa, hau da, hilagandriko zena, eta nire elkarrizketa guztia entzuten zuela. Hola? Eta hiek esaten dutena, oli? Claro, hau, nire etxean hori kontrola da. Eta gainera, implikatzen ari gara dena, eta ni kontrolatzen zaitu, maite zaitu dara. Ni kontrolatzen zaitu, modu baten edo bestean ez da, babestu nahi dizu darako. Eta horrek ekarritzen dagoena da, gero zenbotatako dinamikak sortzen ditugu. Zenbotatako dinamikak sortzen dugun ez da elkar bizitza. Adibidez, haien artean, ez dut ikiniko, ja, ez da plano afektibo-seksual batean. Baizik eta ja, lagunen artean. Segurenik askok jaso izan duzu edo, plazean jaso izan dituzu, horrela como hainbaten dizka, nola konektatzen diren, zer notatako gauza gertatzen diren taldeko WhatsAppean, edo ikerri itzein goduen modun, ez da, adibidez, orain, hangouts edo meeting, jargartzen diren, ez da, ematea garazo. Claro, zergatik zer da, zen, den geneuzkana, garazoa, baina amplifikatuta mundu digitalean. Baina orain gehituta, gero familiek nola gestionatzen ari diren, barneko dinamika, etzeko dinamika. Orduan, askotan ez dugu inpintzea, ez da, ez dugu ikini behar enbeste fokua. Eneradetan edarketzik erregatzen, baizik eta gizarte mailan nore erabiltzen ari garen gure teknologia. Ea guk ere, ea ongizate digitala bilatzen ari garen. Ea ongizate digitala bermatzen ari garen. Gure dinamiketan, gure erlazetan, gure emozioetan, zeta, hume batek esan ziren, ez da? Nengoen, gero, ziberindarkeriari buruz hitz egiterakoan, ez da? Claro, nengoen hitz egiten adibidez baimenari buruz, ingarrantzitzua den baimena eskatzea. Adibidez, zenbaten, ez da? Gaude superituta, argazkia, ez da? Botatzen dugu argazki bat, eta igotzen dugu. Eta gainera, orain, azkartasunarekin adibidez Instagramen, dena igotzen dugu. Eta eskatzen dugu baimena, ez dugu normalean eskatzen nire baimenik, ez da? Eta, klaro, nire batek ez zantzidan, ja. Hau da, nire amak egiten duen gozien bezala. Nire argazkiak ingo, nire baimen gabe. Zerbotek edaz. Boaz, da, ea nola erabiltzen ari garen guk, eta gero, nola plasmatzen eta zenotatako referenteak ematen ari garen, ez da, umei, ez da. Baina lehen epeatzen nuen bezala, bale, perfecto, esan dugu. Venga, da, isla, azken finan da eskilu bat, da, nola erabiltzen ditugun, ez da? Lehen geneuzkan arazoak, baina egia da, badauz dela, ez da? Hainbat, elementu egiten dutena, mundu digitala, asko zaberen, ale batetik dugat mingarriagoa dena, adibidez, identitate kasu baten buruz hitz egiten dugunean, edo, adibidez, gure, ez da, dinamikak gestionatzeko, adibidez, zailtasun gehiago dut dagoena. Lehenengo gauza da, azkartasuna.
Claro, hau da, adibidez, pandemia garaian jamaskotan gertatu egin zan, ez da, eta ikasle komentatzen zidaten, claro, eta gero hitz egingo, erronka bat izan zen, eta nantzako zen, eta ni unibertsitateko irakaslea naz, ez da? Claro, ginegoan klasea den moten, baina modu indirekto batean, zeuden beste gauze batetan, ez da, nire ikasle guztiak. Claro, eta askotan era como predicar en el desierto, ez hitzai zuen engartatzen hori, era como, kaixo, hopi, hor dago hor norbaitetzen, eta ja bat batean, zi, sí, bale, ezkerrik asko, zerbait erantzute beharrean, ez da? Edo horrelako, ez da, gutxienez, miak egin, niko horatzen dut nire lehenengo pandemia eta gero nire lehenengo itzaldia manuenean, izan zen, aurpegiak ikusten ditut, eta ez da konektatzen gara, zein garrantzitsua den, ez da? Baina, klaro, azkartasuna beko hona da, igual egon alzara espazio baten, baina momentu berdinean zaude beste espazio baten. Eta dekosuna hemen, adibidez, eta hau ikusiko duzu oso modu azkarrean, zenbaten, pasatzen di, gara, ez da, gure artean argazkiak, eta bat batean argazkiak deko gure WhatsAppean, baina ikasatu egin dugu Instagramera, Instagramera ikasatu egin dugu Twitterera, ostras, dagoen azkartasuna edo baita ere aldaketak, ez da, askotan esaten dizate, jo, ez di, nola dakizu, adibidez, ez da, irakaz, nola dakizu, zer erabiltzen duten. Claro, esan da, bueno, jakin behar dugu zer erabiltzen duten, non daude jakiteko alternatibak. Claro, nik esaten dut beti, ezke, hain azkarra da, plataforma, eta aldaketak hain azkarra dire, nik ezin dut jarraitu. Azkartasun hori nik ezin dut arrapatu. Deskonektatzen bazta ez dakita, ja bete bat egin zen, eta bai, maten ditu beste gauza bat edo. Ja, como, ostras, ezen, adibidez, zegoen bideojokoa, ezen, zegoen, youtuberra, ezen, baina egiten dudana da galdetzea. Eta hori da teknika bat. Adibidez, nahi dut egunean hori buruz lantzea, edo konkretuki ez da ditesta, hori buruz lantzea galdetu beti. Azkartasuna egongo da. Eta hori baita ere asko, eta ni baita ere erosna baritu egin dut, nire ikasiak egin unibertsitatean. Adibidez, ez daukat ez direla paratzen, adibidez, irakurtzea. Ez direla paratzen gauzak askotan hausnartzea. Nahi dutena, ja, orain, eta ja, eta ere gehiago. Ikit, nabaritu egin eman bazta egunean, ume bat, gaugoen taller baten, eta zen 10 minutuko bideo bat. Zer gertatzen 10 minutuko bideo bat egin? Kaos, adios, adios. 5 minutu, eta 5 minutu asko dire, nahi entzako. Daude momentu batean, osta, da bere alekoa orain gertatzen ari da, orain mugitzen ari da, eta orain nahi dugu jakitea, bai? Gainera, gaude mugitzen ez da, indakirik lehen atatzen dugu, ez da, irudiaren garrantzia. Klaro, zuk, ikintzen badugu, ez da, irudiari ikintzen badugu garrantzi guztia, non geratzen dira emozio, non dago hori ongizate, ez da, emozional hori. Zeta, irudi ikintzen badugu, asko deskonektatzen gara emozioetatik. Pero nola rekonektatu horregaz. Adibidez, beste kasu praktiko bat da, youtuberrei buruz hitz egiten dutenean. Claro, youtuberrek eta instagramerrek zer egiten dute. Irudia, hoberena aurkeztu. Adibidez, youtuberrekin lotuta, orain oso ikoa da, amatasunarekin lotutako youtuberrak ikustea, adibidez, izatea, ez dakit 7 ume. Lo más típico, ¿verdad? Pues estás bien pensada, pero bueno, gestionatzen da una maravilla, claro. Eta bera da super happy, ¿eh? Increíble, da super happy. Eta ni... Kasko, ni urritzen ari naz, ez da, momentu horretara da, eta, claro, ya, presio soziala da meritzen dozu, besti, no, ez dugu, bueno, ikusiko dugu, eta korrela joko zen. Eta, claro, baina ni, bai ikusi inditu nire, ez da, talde, ide, oza, nire, lantide eta baita ere nire lagun nasko, ez da, ez da, nire dameak, eta da, como, ostras, daude. Eta bakarra da, nire gona egiten dut ezaz dugegaz. Lero, ikusten dute irudia. Eta, klaro, non geratzen dira emozioa. Hor, dekogu, erronka bat, eta nik adibidez, uste dut, dela, zerbait gu, bai, irakaz dut, egin handezak egun adibidez tutorietan, eta emozio buruz lan egitea, eta, nola uste duzen bizitzen dobera, adibidez, emakume honi bitu berra zazpi ume dituela. Zer, jo, super ondo, zizke bigera zein duko zieta hoen. Uste duzu ego gara, bizitzen dut, postasun hori mantendu alde esakera zen da, ez dut esaten ez dela posik, ez dagoela posik, hori ez dut esaten. Nik esaten da da, mantendu egin alde esakera momentu horretan eta egun eurotan. Eta zer sartzen ari digun.
Bale? Eta buelta hori ematea garrantzitsua da, ezta? Indarkeri simboliko hori lan egiteko. Ez zoilik ez da erakusten duguna, baina baita ere gorputza, ezta? Horrekin lotuta zenbatatako gorputz ereduak deskogu. Eta horrekin, zein zaugarri egiten ari garen gure umeak eta gure nerabeak. Nik lan den egiteko ganean, ezta? Gorputzarekin lotu. Eta bakarrik eskatzen diet, da como dinamika oso txiki bat, bale? Eskatzen diena da, begia diztea, eta joatea tentzaten hain gorputzen da. Politoliki oinetan, hanketan, sabela, burdian. Zer bertatzen da? Negarrez esten dira. Claro. Oso ere usargarriak iruditzen ari gara, eh? Daukagun ez da, gorputz hegemoniko hori, eragitan eragina min handiak. Eta hori lantzea ezinbestekoa da. Hori baita ere, claro, nekonektatzen digu, ez da, zer den hori izate digitala. Zin zaila den, ez da, horrelako mundu baten, non, hainbeste irudida den, non, hainbeste gorputz, ez da, hegemoniko da beste, zin zaila den, ez da. Claro, gero zabaltasuna. Lehen gertatzen zer zerbait, ez da, bela baten, eta geratzen zer, eta komentatzen zen duten, ez da, irakotu, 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 adibidez, argazki batzuk pasatzen direnean, bideo bat pasatzen direnean, eta ja, orduan, eragiten duen mina asko zere handiagoa da. Alde bat egiten ezaldetik, klaro, dakan edapena horrek, edapen errak edapenak, eta dakan oi hartzuna, ez da? Hiperkonexioa, klaro, ja, lanak dago dezela dotuta, ez da? Klaro, da, hemen, imaginan, hemen, klaro, dakau, despazio, berdina, eta modu baten edo beste, lanak dago de hiperkonektatuta. Eta hemen gertatzen dena, hor gertatu da, eta hor, eta hor, eta hor, eta hor, identifikatu izuna gehiagora ematen dugu, eta klaro, bago ditze egiten gendarken diguruz, horre eta eta mina asko zere areagotzen dira, ez da? Audientziaren garrantzia, jozen bat, zerbaitik igotzen ditugu hainbeste irudi, zerbaitik bilatzen dugu hori, zen dago bilatzen dugu audientzia, ez da? Eta bestaldetik identitatean anistasuna, eta erregatean kontrasakorrak hori buruz hitz egin dugu, ez da? Claro, modu azkarrean zen eta nahi dudana da gero pizkaneka hori jokatzea, ez da? Non mugitzen dira batez ere, nik beti ere hitz egitot bikiru espazioetan, bale? Berdin zait, ume edo nela behinguruz hitz egitea zen eta jadanik horren ipiniko ditut datuak, jadanik oso txigerroetatik jadanik zartuta dauz, iruta, iruletan. Iruletan jadanik zartuta dauz, bale? Baina, nik normalean ezaten zen beti parat edo zentra osoan intentzia bideokon azaretan eta youtuberretan, bale? Eta youtuberekin dututa, egual baita ere zartu aldetzakegu, pues, bestelako kanal digitalak, adibidez Netflix, HBO, Disney Plus, eta, bueno, batez ere, umetxik ditzetan Disney Plus, eta hortatik zartu aldetzakegu erreferente asko, bale? Baina egia da, nume asko egia da nintzik oso txilorra gazin ikusten dute YouTube Kids. Klaro, zein da gure panorama? Gure urte, hiru urtekin jadanik ja, zartuta dira lehenengo ukipenak esaten direnak, bale? Eta hori, bueno, edo zein tabernan zartzen dut gara eta bakarri behitzen badu gure, ez da? Inguru giroan, zer gertatzen da orain ume bat azten denean ebarrez? Telefono, hori da. Lehenengo betera, top, telefono. Edo tableta, edo zer deko una eskura. Klaro, hau da, gero nik familieki egi ez da zeneko zaren zuten ideanean. Edo, ez da, tailerretan komentatzen didanean. Jo, ezki, klaro, deitzen didate telefonoa. Como? Nola deitzen didate zelera? Nik, adibidez, a ber, nik mentiko garraia naiz, bale? Bale, horrein horrela dintzako, deu pristofeno, más o menos. Baina, baina, nik, neukan telefonoa, ia da, nik, por SMS, bale? Baina, nire gura ezko zeuritaten, ez da, dezakeleko telefonoa. Eta niri, benetan, ez da, inoiz burratu, nire gurasoen telefonoa hartzea. Ez que ez daik ez da pasago egin, ni imaginaziotik. Claro, segertatzen da, eman diren espazioak eta eman diren elkarbizitza oso txikerroetatik eman diogu zakeleko telefonoa edo tableta edo zegoztena izan dugun eskua. Eta hor bai, baita ere, eta klaro, oba gaude, ongizate digitalari buruz hitz egiten, dara non geratzen da, konfiantza, limiten garrantzia, berba egitea, esatea ezetz, ezetz dela. Karo, sortxe urtekin zateleko telefonoa. Karo,
Ni goratzen dut, hasi nintzenean, ez da, eta konferentziak eta zen, galdera eta segurenik igual hemengo asko, edo parte, egin, parte hartu egin duzuenean, orain dela egin buruak, orain dela bost, zakit, amar urte edo. Galdera zen, noiz eman den, zakereko telefona, noiz komenigarria den, beste erronka bat zen, zartu edo ez zartu, ez da, zakereko, eta hori baita ere karekarri egin, zartu edo ez zartu, zakereko telefona, galdera, bai, ziren, momentuan zer den erronkak, ez da? Klaro, nire galdetzen ari da, desortzi dute, presta daudela zakeleko telefono bat izateko bat amales, eta gina nik ez nahiz, nena, oza, ni, oi, nena, zen ez da zen moment, nik ez nahiz, nena, bat maskarilla, ni ez naz, beti esaten dut usta dut, bidea ez dela, kentzea, eskutatzea, hori buruz ez eta erba egitea. Baina uste dut sortzi dute, igual, ez daude zela guztiz prest, ez da? Zateleko, odo gutxienez, bidea ez badio markatu, oso zaila da. Zateleko telefono bat izatea sortzi dutekin. Zaten, eta daukaten amplifikatu zena eta daukaten, ez da? Konektatzeko hain azkartasuna eta lehenan komentatu egin dugu guztia, ostras. Eta lehen egipatu dugu, ez da? Ibizaki, emozionalak, sozialak eta salgarriak gara. Eta sortzi dutekin, posarekia. Odun. Claro, amabe urtekin Euskadiko eguneko da blogetan nahi atzien, jazari sozial bateko. Amabe urtekin, bale? Amalau amazei urte bitartean, amarretik sortzi mutile egunero bideokoetara jorazten dute, eta aldiz, neskek amarretik, bai atentzia prestago baitenen datu horretara, eta genero kontuarekin, ez da? Eta pandemia gara, jan, bueno, YouTube, Twitch, eta horrelako plataformak, eguneko 120 egin egin zat. Bueno, zen non, ditzen ziren non, zeuskaten ez da, hain erlazio bat. Claro, hor bertan ez da, nik ipini ditut batez ere ez da, asko ikusten dutenak, oso famatua da mutil hori, ez da, kontata gainera, nire jare, ezagutzen dut, eta esaten dut danean ezagutzen dudala, da, ¿qué dices? Digo, bueno, sí, me he vuelto como super famosa momentu honetan, ez da. Baina, ez, baina, eta, bueno, lehen eta egin dudan, ez da, amatasun kontuaren egin, ez da? Klaro, da duzela genero kontuarekin daukat mila gauza esateko horregaz, ez da? Baina, bas, asko jadanik entzun didazue beste eta txarretan eta jorraten horren ez nahiz berretan zentratuko, baina, bai, bakarrik esatearen, ez da? Noski da duzela genero kontuarekin, matxismo kontuarekin, arrazismo kontuarekin, daude, ez da, errelato, erratagoak eraikitzen dituzten youtuberak, baina aldiz, ez da, ezagutzen duzuen emakuntza honek, eta hori buruz bai, aipatut ditudala izenak, gara ziko goman eta besteak dira triplets, hauek, adibidez egiten dut beste lako edukia. Orduan, guk irakasena moduan ez da zer egin aldezak egu. Ba, ostras, igual bilatu aldezakete beste lako youtuber, adibidez feminismoari buruz hitz egiten dutenak. Adibidez, arrazismoari buruz hitzik daudezela asko, ez da? Youtuber gara afroamerikarrak direnak eta bermatzen dituztenak bestelako adibidez egileak, bestelako egorkuntzak, bestelako irudiak. Jo, bilatu dezatela, beste alternatiba horiek. Igual izan atalan bat horri buruz egitea, ez da? Eta bideiokoak, claro, salduenak, claro, matxistak eta sexistak dire eta generoarekin lotuta beti ere ematen ari den ikuspuntua da, pues, gorputzaren hegemonia, horrekin lotuta garen komentatu egin duguna, ez da? Eta baita ere, horrekin gure lotuta, kapitalismoarekin lotutako bestelako errelatoa. Adibidez, Fortnite, ez da? Oso famatua izan zena momentu baten, iretzako jazio itesio izoi elburua zela bestea dintzea. Zan, baita ere, klaro, bidatzen zen mesua da, dirua badeko zu, egin aldezako zena da, gorputza. Erosi eta armak. Horretan duditzen ari dide, eh? Baita ere, horrek intentzioa prestatu egin behar dugu, baina badauz, baita ere, alternatiba. Claro, zer egin aldezakegu guk irakasle modu? Ostras, bideoioko egin buruz hitz egin, eta ez esan, lehen, ahi, emien desteniko izaten zan, ez da? Eusko aipatu egin duen, emien desteniko, emien desteniko. Ez izan, benetan, a ber, beldurra, legitimoa da. Beldurra izatea legitimoa da, eta ni baita ere beldurra deko. Baina, benetan, benetan, eta esaten dizuet. Ni, pa, jole, ez dut jolastu ia bideokoetara, benetan.
Osea, ez da zemizu ezkete, benetan. Baina da, pixka bat paratzea ikustera ikitzen duzuen ditu. FIFA, da ezer ikusten duzu, eta jadak iso ez eriguruz doan. Ez, benetan, eh? Ez eixue hainbeste demoralik eman, orduan. Eraman abibidez, eta gainera aile kontatzen dizuet, ez eriguruz doan, zer egiten duten, zertarako zen denen elburua, zer ikusten duten, orduan. Zergatik ez eraman erabiltzen dituztenak eta horren buruz hitz egin eta eman buelta. Beste gauzak adibidez ipuinekin egin genuen bezala. Adibidez, azatik, hainbat, pelikulekin egin genuen bezala. Eman buelta baita ere bideokoetara. Eta bagauzera beste bideoko batzuk alternatiboak ditenak. Adibidez, asko erabiltzen dutena. Minecraft edo jazta, ez da, bat adantzatzeko eta bestea da hemen dutza bezterakoa. Eta sare sozialenak, ez da? Sare sozialenak batez ere paratza hor, bai bine da, Tinder eta Twitter batez ere ikustera azteko, ez da? Zein garrantzia duekoen irudiarena eta nola aldatu egitiren gure erlazioak, zen Tinder eta Twitter da ligoteo espazioak, eta, ostras, nik ikusi egin dut, ez da, nire inguru giroan eta gazteen arten, nik uste da, nire kuadrilea erdia baino gehiago, eta horkaten orain ezkalagunak eta mutilagunak, Tinderretik ezagut egin dira. Orduan, eta ez abakarri nien balik edo, badila da, pues, una mikroespazio, bale? Baina, ematen ditu denean tailerrak, Tinder, orduan, baita ere zenotatako kodigoak implikatu egin diren, ezta? Eta horrekin lotuta, baita ere TikTok eta Instagram, ekarri egin dituzten azkartasuna eta irudiaren garrantzia, ezta? Baina beti ere, oh, sorpresa, Hangouts eta Meet. Eta hor bai, umeetan, klaro, nik galdetu egiten nienean, gogoratzen dut hasi nintzenean pandemia eta gero, eskola batetan deitu egin zidaten, ez da? Eta eskatu egin zidaten, hirugarren lehen hezkuntzako klase bat ematea, eta nire zainan behia. Nik uste dut, zeigarren, igual bosgarren nahi nintzako, nire dinuko iguruz, nintzegin aldezaket, eta eman aldezaket, eta jertu ziki bat, baina hirugarren maila, eta irakasteak esan zidan, ez dit, etorri. Etorri eta gero ikusi, bale? Jo, venga, ba, pues, animatuko naz, eta, bueno, ez dut, honi buruz, hori bai egon didala eskidetzako tailerak, txikirregaz, baina, bueno, ez honi buruz, eta ostras. Claro, igual ez zuten erabiltzen, igual ez zeuden Instagram, baina TikTok, bai, adibidez gurasoen, berriro non ipini fokua, gurasoen, sekeliko telefonetan ikusten zuten TikTok, eta Hangouts, eta Meet erabiltzen zuten sare sozial moduan. Batez ere pandemia garaian, eta, claro, hori, ja, behin bermatuta dagoa zona, eta zartuta dagoa zona, nola kenduko duzu hori. Eta hemen, batez ere txikietan, zer botatako arazoak gertatu egin dira. Baina gertatzen diren arazoak, dira lehen den euskan arazoak da, bazterketan, ez dutela sartu ez dakin hori, komentatu dutela ez dakin zer, ez dakin denari buruz, eta denok komentatu aldera, denok hasi egin dira komentatzen hori buruz, eta ustean geneukena, baina plataforma. Orduan, zer gertatzen da askotan irakasle hori gertatzen zaigunean, ez dut, ostras, Hangoutsetik gertatu egin dela. Ostras, baina hori izan, eta lehen berri behar bat, eta ez da, lehenko hitzaldiari da pizka bat bidez teniko zen, eta kasua erreminta. Da lehen genuen baina plataforma. Bai? Eta arazoa, karo sortuko direla zen, eta azken finean, bertatik ematen dira erlazioa. Bai? Gero, bestaldetik, bai egia da oso, ba, izan ditut kasuak, eta igual, nahi bat oso berbero komentatzea, igual hamar urteko ume batzuk, adibidez, Instagram eta TikTok izatea, eta zarea, eta haien perfila guztiz, publiko izatea, jarraitzaile pila izatea, oda mila jarraitzaile izatea, eta edo, ipintzea haien zenbaki telefonoa baita ere, publikoa. Eta gero hori sartzea, adibidez, ez dakit zen, WhatsAppeko taldea. Claro, hor, plateatzen dugun egoera da, uste dut, honi buruz hitz egin behar dugula klasea. Zer den pribatatasuna? Nola implikatu pribatatasuna eta nola egin ilimiteak, mundu digitalean. Eta benetan, da, gauza, logikoa dela, bueno, jadanik, badako hau ez da, nipet egiten eta llegaz, dekalogo bat. Eta egin, aldezak eusko dekalogo bat, eta hori, dekalogo hori, ipini, ez da, adibidez, klasean, hau da, dekalogo hori dek, noraino zen notatuko limiteak eta nola ipiniko dugu gure identitate digitala modu seguru baten.
Bale, adibidez ez dakit. Pribatua izatea, bakarrik lagunak izatea. Ni beti bade egiten dut txikiei, ezta? Azten nahi zentza. Bueno, zer zenuen atzo. Eta norekin doa egin zenuen. Eta, klar, horrelako galdera, eta bidatzen bat, eta suizia interesatzen zaizu. Dugu, ja, baina askotan publikatzen dugu guzti hori. Eta dauzkazu ezak izen bat jarraitzen dut. Eta hain, zikirra gaz badira ere, ulertzen dut ez, da? Zeran, eta gainean ez hartuta dauz. Oso txikitzuek eta dira ere, landu egin da nintzak egin. Bai? Eta implikazio hori, daukana da, zenbatatako indarkeriak izaten ditugu adibidez interneten. Modu azkar baten, ez da? Zeran, eta bi guruzia da nik asko hitz egin dutzu eta zegoenik jaso izan duzu. Baina, formakuntza hori bai, nik adibidez ez dut hitz egizten sexting, grooming, sextorsion, toks. Zeran, eta uste dut, euskeraz eta bain gaztelaniaz, badeko gula hitz propioa. Eta gainera ez soilik hitz propioa bezik eta apropiatuak adibidez mugimendu feministatik datorrenak. Hori uste dut garrantzitsua dela, ezta, ikusterazta eta hitz konkretua ematea zen eta denekatu egin dugun moduan, ezta? Ez badugu ikusterazten, ez da existitzen. Ez badugu izen ekintzen, da ez badugu. Claro, gauza berri bat izango balitz bezala, ostras. Indarkeri seksuala, edo zibir indarkeri seksuala, zibimuz hitz egiten bat izuet, duretzen oso egaietze. Beno, zibir indarkeri seksuista, ez da ez nahi zertan paratu behar, zibimuz hitz egiteko. Bai, paratuko nahi esplika bat, zibir indarkeri seksuala, zala, horrelako espazio intimidatorio bat eraikitzea seksualki hitz egin da, mundu digitalean, dala adibidez hori. Edo bai, zu jasotzea argazkiak edo komentarioak seksualkiak, eta zuk ez nahi dituzin, ez nahi dituzunak, edo adibidez, bidaltzea pertsona bati argazki hori eta berak ere baimenik gabe zabaltzea. Eta horrek kalkarren, ez da, indarkeri guztia. Horrekin lotuta, uste dut hor bai, horrelako gauza bat gertatzen baldin bada eta badakigu, egin behar dugun denengo gauza da pertsona heltzea. Edo zein kasutan ere, baina normalean horrelako gauza gertatzen dira da emakumeen konpuntzen aurkako indarkeri zuzenak. Eta daukatena atzean da, erua. Zergatik zen, eta bidali egin dugun mesua izan da, zu bidali egin dugu, horren, zu konpon dugu. Orduan, egin behar dugun denungo gauza da, ostras, hau erua ez da zurea. Da? Inguru giroa eta nola konpartitzen dugun, ez da? Pero, gero, zibedinak niri kontrolari guz hitzein beharko genuk, ez da? Eta horrek guz jadan hitzein dut. Arrazista eta arrazista eta egiten bifobikoa. Beti ere ez da, pentsatu, lehen jene euskal, indarkeri guztiak amplifikatzen nahi dira mundu digitalean. Azken, beste erronka batzuk, euskararen erabilera, hor, deposue erronka batzen eta badin eta herria euskara hitz egiten badin badut ere dauzkaten erreferenteak gaztelaneazkoak dire, eta hor batik gaztelaneaz erabiltzen dute, eta hor dago erronka bat. Baita ere, adibidez, gertatzen zaigun, adibidez hainbat eskoletan, segun eta nola dagoen espazioak eta non geratzen diren, badauz, ez da familia asko, ez daukatera errekurtze ekonomiko eta teknologiko ezberdinak eta adibidez pandemian izan zen erronka oso garrantzitsu bat. Eta nola sortatu eta nola bideratu eta nola sartu garrantzitsua da eta nola kon, ez da, arraka da hori daukaguna. Erekuntza kodigo eta, ez da, kultural ezberdinak eta pornografian ez da bidea. Adibidez horrein dela gutxin itzegin zidaten eskola batetatik, horrekin oso arazo larri bat daukatera. Eta federatzi urteko umeak sartu egin dira pornografian eta horrelako komportamendok eta jarraibideak izaten ari dire klaseen, ez da? Zer egin alde zakegu, ba, alde batetik esan duguna jakitea, bertan egon jakitea eta bilatzea alternatibak. Entzun eta ikasi, ez da, jendan eta horrelako elkarbizitzak praktika bidirezionalak egitzea. Zibiren direktore baten aurrean, ez da, adibidez, egin alde zakeguna da lehenengo zartzea eta, bueno, Josek lehen komentatu dut ditu, bueno, zaudete taldean komentatu, taldean koordinatu, familiekin hitz egin, eta, klaro, beti ere, umeari begira, eta askotan azten gara, protokolo, non geratzen da umea. Umea, hartu egin behar dugu, errua blando egin behar dugu, eta beti ere, kontestualizatu gaudela, ze motatako mundu ez da zabal baten. Eta, klaro, dauzkagun aurre iritziak, pues, kendu, ez da, motxila horiek kendu. Eta, beste ere, ez gara supereroiak.
batzutan gure eskutik kanpo dago, eta laguntza eskatu dezakegu, eta hortarako baita ere gulan egiten dugu, eta zan egin behar dugu. Orduan, baita ere ezakit, badeko zue, ez da, berritzegunea, eta badeko zue, zan bertako perfil edo elkarte bat ezagutzen duzuela, edo pertsona konkretu bat ezagutzen duzuela, ez da, honi buruz jartzen duena, eskatu laguntza. Eta niztasun aurrean badakit oso zaila dena, baina beratza da baita ere. Eta aprobetzatu, eta bueno, horri buruz ez da, hitz egin plazen, daude zera, egoera desberdinak eta ez denak, eta paratu, eta klaro, fokua ekin jari dez errepuntzo gutxi da zen bertzen egin, ea nola sentitzen diren, ez da. Ez kase, giron handian baizik eta, ez da, eta detziti egin. Eta emozioak ez da, eta ezkena hori bai, egia da asko egin doa, egin doa, mundu zitalari buruz, baina ezkenean, hasiko naiz, hasi nertzen dutik. Emozioak eta gorputzak dira daukagun atzean. Ipitiak digunean. Ez dugu inbeste, ia da, teknologiak edo zarean gertatzen dena dira aukerak, adibidez, osnarketak egiteko. Baina benetan dagoen atzean dira gorputzak eta emozioak. Eta baita ere, uste dut eta hortuko dut dut, zakeleko telefonoa bai, ara ez uste dut baita ere, behar ditu gutxuneak, teknologian bari, guk baita ere pentsateko, erreflexionatzeko eta konektatzeko gure emozioekin eta ez da, gure gorputzekin. Eta horrela ez da, uste dut baita ere onkik izate digitala, paratzen badin bagara pixka bat, jardungo dugu. Bueno, mila esker benetan eta uste dut bengoratik zubertzatu da bila.